Txapaberoan mehe bakitako okela ipini, buelta eman larregi egin barik eta gainean Idiazabal gazta zatia jarri. Horrela egiten dira New Yorkeko hamburguesarik onenak. Euskaldun produktuak erabiltzen ditugu eta hori gazta, Idiazabala eta piparrak oso dira eta hori azkenian ona da eta jendia badaki ona dela eta horregatikan. Gazta eta piparrak ez ezik kipula gorria, pepinilloa eta ogi ona. Horrarte jakindakiguna, sekretupean gordetzen dituzte saltzaren osagaiak. Saltza fina da eta ketchup eta mostaza zaleek amore eman dute euskal zaporearen aurrean, birritan eman diote eta hamburguesa onenaren saria. Saria eta gero hamburguesa bakarrak. Hamburguesa bagen eukan plantxa bakar bat eta besti hartu genian. Hamburguesa on bat dariola egon behar da. Hori ukela hartzerako bere likiduak atera behar dira baita eta hori gozua izan behar da. 14 urte dira Eder Montero sukaldari bilbotarra Ameriketara joan zela. Alex Reich izen handiko txef ospetsuarekin eskonduta dago eta 3 jatetxe dituzte hirian. Biak egon dira gaur maizulanetan. Lehenengo hamburguesa bikoitzak egiten eta gero Artxandako ostalaritza eskolako ikasleekin batera mini hamburguesak prestatzen. Mini hamburguesa solidarioak eta txakolin txikitoa 2 euroan saldu dituzte Caritas elkartearen alde. Jendetza bildu da Herribera merkatuan New Yorken hain estimatuak diren hamburguesak etxean dastatzeko.